Hementxe, orain lau urte bahitu zuten atunontzi honetan, pasadu hilabete inguru, Ibon Gaztainazpi kazetariak. Arratsaldeon, Ibon. Eta zuire. Eta eskerrik asko. Zuei. Orain lau urte bahitu zuten, Somaliako hegoaldean, kostaldetik mila batzuetara, piratek. Hori da. Alakrana. Hori da. Gaina bere garaian esan zen, Somaliako urertzetik nahiko gertu zebilela eta bar, eta bero ikusia hori txalala izan. Eta, bueno, pixkat nik uste, orduan zona eta izena eta, bueno, olako gauza triste bateatik, hartu zula, atun ontzionen ez da. Aha, eta hori guztia gogoratuz, dokumental batean biltzeko, zuk bertati bertara bizi izan duzu, esperientzia hau. Hori da, bueno, itxasua guztokua deu, eta horra aukera izan nun, batetik afizitua eta lana bitiak uztartzeko, hor Alakranako armadoriak egin itzein, arek bere atun ontziko atek irikisizkigun, eta antxe ba, Maria oso bat, antxe ongea, ba, ira oita guztegunen, bertan ontziratuta. Aha, bertan asko zera errazago izan duzu, testigantzak jasotzea, bertan eurekin bizi izan zarelako, eta ezarian pentsatzekoa da, adibidez, sukaldari laguntzaileak baiketa kontatu dizu, ez? Hori da, oroar baiketaren inguruan ez da getxegitzeiten, batez, nik esango nuke, eta gutxillo kanpoa behira, ez da. Beharien artean eta kaso bai, baina kanpora ez du nahi izaten baiketari buruz itzein. Eta, bueno, ba hemen Jose Luis, Bildozola, gau da, atunontziko sukaldari laguntzailea, txoa, txotxoa, esatzen zariona, eta honek, ba, inolako arazoik gabe, natural, ba, baiketan berri mantzegun. Zazpitzak dizek, zazpitak guet izan da. Kozinen etxerak gane prepat, nahi almozereko hori honetzen, da plater batzu garrantzit da dio ez da kozineruek. Kozinen ez piratak. Ager, nago piratak. Nago dutzen portioetik behar ez dut ikutezan. Ez dut ikutezan, ikutezan, junara ikusi behar. Da gero atornain un arte gora arte ikusi dute ya me kostadun bizek. Ba, joli, impresionante, atordezen momentu gan papapapa, tiro-tiro kasi dizen. Genti dana nik ikusti zagoetan, genti trainetik barrure. Txoka pasakue, mucho problema esatezen dabe baltsa, mucho problema. El problema da que la máquina dana barrurentz. Ja, dena barrurentz. Eta bera non zegoen, ba? Hau barrun. Barruan, bai. Bai, hau izan za, amaiketako gara jan, amaiketako operaztatzen ez gala. Gaina, karo, baiketa gertatu zen saria, etxa esatez atxo, saria botata zonen jasotzen ez ganen, hori da, baiketa bat emateko uneik arriskutsuna. Orduan, main eldanak, orduan oteia, kubiertan eta barrenen oteian bakarra, noski patroia, zurin, eta zukaldaria barrenen. Gainontzeko ganak kontuatu zian, beha zukalden zion, bere zireginetan, eta azkena edo izan zen enteratzen. Aha, pirate buruz ze kontuatu dizute, marinelek? Alegia, ze tratu eman zieten, eta horretaz itzein dizute? Bai, bizpairu launek itzein digute, eta hor beste gauzen artean esan digue, marinelek pasaukatela, alako araudi propio bat, eta horren arabera, araudi propio horren arabera, ezin zituztela abek jo, ez da. Orduan, batez ere komentatzen zuena da, marine piratak behaien artean asko diskutit zuela, asko erretzen zuela, belar munko bat, asko balteratzen zituna, eta bar, eta pixka tortik. Hor irudietan, seguriadeko militarren bat edo ikusi dugu, geroztik zeratu zen ez, baiketa honen ondoren eta seguridadea jarri zen ontzietan, eta horietako batekin izketa egiteko aukera izan duzu dokumentalean, ikusten zaun. Segurtasun taldeko kideak geure postuetara joaten gara. Artilleroak, bata baborrera eta bestea estriborrera. Eta zehaztasun jaurtitzailea onagora, heliportura. Megafonia bitartez haiekin kontaktuan jartzen saiatzen gara. Gure gana etortzen jarraitzen badute eta tiroka ari baldin badira, kapitaneari baimena eskatzen zaio ikerra rafaga bat irekitzeko. Orduan airera tiro egiten dugu, haiek jakinaren gainean egon daitezen. Erasoan jarraitzen badute, berriro kapitaneari baimena eskatzen zaio eta orduan bai, haien berrankara tiro egiten dugu. Marinel eta militarra guen, militarrak edo ez dakipa nola ditu. Bai, militar oiak, getenak, lau daude, lau lagun,
eta irudia, bueno, ba, legit joan, eta, bueno, txapel berdeak edo izan dakoak. Eta, ba, harremana, nine guarrituta edatu nahiz, kategorikoa. Oan dala lau urte baiketaren ondoren, bueno, baiketak pixkat markatuzun inflexio puntua, segurtasun pribatua buruzko araudia aldatzeko Espainian, haren ondorioz, aldatu zen, frantxizak eta lehenu hasi zian. Eta, bueno, ba, hasi eran nun bait egon hemen zen, jendea usartu zen atun ontzitan da alako arazotxo batzuk, edo, bueno, ba, hor sartzeko, moldatzeko arazo batzuk ez da, eta gaur garko sarrigarria da, nola dauden batin da, eta, bueno, antzemate zailue militarrak diala edo, ba, bere zereginetan ikuste zailuelako, ba, fusiliakin da, ba, bestela, erabat integrauta daude, vaporeko bizimoduan. Aha, beldurri baldute gaur egun marinelek indikora joateko? Asko zere lasaiago doaz, oitu dik ez, baino bildur puntua edo urduritasun puntua denek aitortzen dute daukatela, eta gero pixkate egoera oso berezila da baituta egontzianak, hori bai, horiek esate baterako ba, segurtasun protokoloa aktibatzen danean, eta bar, bueno, hori pixkat berritu itezarioa pasatako guztia, eta jen egoera esango nuke, bueno, ba, baiketak markak utzi ditula, eta zenbait joan dikan, ba, pixkatik utu ezkio, ba, minare eragiten diola. Ba, ukitu ezagun, eh? Alakraneko patroia eta marinela. Hombre, lasai, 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 ba ez. 10% dagote nerviosismo, bai, bueno, honek az, ba, bai. Lehen baino, ezke orain, seguridade barik, ez dago inore urtengo nadonik itxoso, ba. Arrisko hori bertan dago beti, bai, bueno, gaur egun segurtasun jentigaz, ba, lasaiago, askoz lasaiago. Ja, baina oraindik puntu bat badago, ezta? Bai, bai, noski dago, lasaiago, baina... Hoi, danik aitortzen dute eta ez zihoazi alperrik, ja. Lau militarroiekin. Azkenen ikusten dena da, jende armatuta eta fusila hondekin eta armakin, orduan egoera eta tokia bueno, arriskua bado. Eta seguridadeko neurriak hartze dituzte, gau ez adibidez? Hori da, bueno, batez ere baiketa eskeoztik hor hartzen dian, horrek aldatuzun pixka bat funtzionamentu guztia, eta bueno, hartzen neurria lehenbizikoa hori, ba, militarrak ematia, eta gero gauetan, esate bateako, bapore barruko lehio danak, iten dia, itxi, ba, argi izpirik, atera ez dadin baporetik, eta inork pirate jakin ez dezaten, hortik baleude, bere kokapena eman ez dezan atun ontziak eta geho, kubiertako argi guztik, za daude, horiek itzalita daude, eta gainea, gauez inork ezin du atera kubiertara. Segurtasuneko kideak eta kapitania bakarrik. Tira, segurtasuna zitze egin dugu, baina zuek hilabete pasauzu, euren lanari buruz goza parea konta diguzu, ze lanak ere gogorra behar du. Bai. Batetik, beste egun etxetik anpora. Hori da, itxasoko lana. Nik uste, bueno, nik eta hor jendiak aitortuta, hor dabiltzen arrantzale euskaldunak esan da, eguneroko bizimodua hemen bajuran gogorrago dela hor alturan baino. Hor benetan gogorra dana da, lau hilabete etxetik anpora egon, eta hain zuzene horregatik, ba, atun ontziak daude, hain ondo prestatutu eta hor, eta gero hor ikuste dana, bueno, euski jateatze danetik sartzean arte, eos zein unetan, patroliak hain duzak saria gotatzia, sare aldi edo etxea bakoitzai ja hiru orduko lana da. Abai, eh? Eta lan, ba, saria, saria botatzen, zen bat izango, botatzen bakarrik, eh? Arraia inguratzen, ordu erdin bat, hola, geho, poltza iten, eta hori makinileakin eta makine hidraulikokin eta barrekartzea, baina horrik guztien egin bezala gero eskuz, hori kate aztun hori eta zaur hori txukuntxukun jarri berra dago, eta gero behin poltza iztenen, hori bae batekin, salabardo batekin hori atera berra dago, arraiak bere tokia sartu, hiru bat ordu bai. Eta sarritan, saria gota eta saria utzik etortza. Alper-alperekako lan egin zetik askotan. 42 marinel zeuden, zu izan zinenean bai, jauna. Alakranean, eta eguneroko bizimodua gainontzean, lana, esan dugun bezala, lana oso gogorra, eta eguneroko bizimoduko martxa, bai, bueno, hor batez ere hor lanak aintzen du, hori da lehenbiziko mailan dauna, eta esate bateako jaban bazkaltzen da duenean arraia baleo, hor dut dena utzi, eta egun beharko lueke, saria jasotzen ez da. Irudia ikusten ari gara, kolore eta arrazaz berenetako jendea, ez? Hori da, hori da, hor ikusten bezala ez da, hor da, kubierta batez ere senegaldarrak eta ugandarrak, gero, hainte postutan, euskaldunak eta galiziarrak,
sukalden Seixeleko jendia eta Madagaskarrekoak ere bai. Eta gero horrek uste ditugunak hain zuzen indonesiarrak, eta batez ere ba, gu indonesiarrekin etorri gara, bueno, haiek ikutu gaitu epizkat. Ha bai, ze ba? Bai, ba, iteuelako, lan, danak iteue lan asko, baina bekiteue danetik, eta ni harrituta gaitu nahi zaina, ze humoreak, oan ikusten, eta beti parrez, jende hau beti parrez, nik uste Vaporeko lanik gogorrenak ere bai egite dituztela. Aha. Eta hoan, plano bat agertza mogutzen indonesiarrak beti parrez. Aha, ja. Otoitz egiten ere bai, ez, momenture batean. Bai, jauna, bai. Bueno, berrogeita, gukin berrogeita bost ginean esan da bezala, oita hiru musulmandar izan dira. Bai. Hori dau zen egaldara. Oitura, arraza eta sinesmen ezberdinetako jendea dagoelako, ez? Hau nor da? Hau sare zalia da, bai. Sare jostuna. Harri garrila sarean nola jostan. Eta, bueno, ba, egunen bostetan. Eta hemen nola da. Gure erlegioak aintzen bezala, ja. Ba, errezatzea gutea. Eta indonesiarrak ere. Eta ilea paindegirik ez aldago edo lan emate eskaini dizute zuri alakranean, bueno, ofizio berri emate edo? Ez, hor antzerkile egin duen. Ah, ja. Hor antzerkilea. Hau teatro alda? Ba, hor antzerkilea pixkat, bueno, reportajari begira. Ze hor, bueno, esan dezan, marinela gauza askotan diela Trebek, eta bata bestiari, ba, behilia muzten diola, eta holaxe barrutan edo bidean dihoanen ontzia, ba, holako gauzak iteko aprobetsatzea, ez da? Indonesiarra. Haze esperientzia? Ona. Gorra? Ez. Ni oso guztua bilin naiz eta nola ezaera, gogoko tokin aldapik ez. Aldaparik ez, bai. Aldaparik ez. Guztoko tokian edo bai, gogoko tokian ez. Bai, nik egitea zan. Bueno, ano beto oan hemen baino, lan igualakin. Ondo. Oso esperientzia ona eta berez garri izan. Eta inguru horretan irudiak ere zolarek, ez? Seixel inguruak eta hori daudelako, ba, ez? Bueno, Seixel badakigu ze uartean, ez da? Uarte tropikala, area zurizko, ondar zurizko ze horrekin, eh? Bueno, ondartza hori egin da behar, baina nik harritu egin nahu giren bat, itxasugan bertan neote hori eta irugero lehorrik ikusi gabe. Eta, bueno, bango egun sentik eta ilunarrak edo gauez, da argizpilik gabe antxoteko aukera izatea hori izan da benetan. Politia egin esan oso politia. Altura gorrantzari buruzko testigantza da zuk bildu duzuna. Arrantzari buruz beste bi hitz egin egin dituzke, Ozeano Indikotik Euskal Herrira arrimatu. Zer bada, bajurako eta gertuko arrantzan beste modu bat defendatuz urte batzuk daramatzan elkarte bat, Ondarroa 12.000 ekimena. Leo Belaustegi, arratsaldeon. Haupa, arratsaldeon. Zuek aspalditxoan ari zarete esan eta esan, arrantzak eta gertuan egiten den arrantzak beste bide bat hartu behar duela, ez? Bai, iruditzen zaku derrigorrezkoa dela beste bide batzuk jorratzia arrantza mundu honetan, zer gure kostaldeari bidauta eta azkenengo urtetan daramagun sarraskiak eta hor gertatzen ari dien gauzak beste inonez gertatzeko, eta hain naiz ikusten Gaztainazpik egin doan dokumentaltxo hori, oso polita da ikusteko, baina hor ikusi behar da ba, itxas horretan, inguru horretan nola arrantzatzen dugun, eta etorkizunean ze ondoren ekarri aldoan arrantza modu sistem horrek, zer guk gure Euskal Herri honetan, gure itxasoan jasan dugun gainarrantza hori, eman alda itxaso horretan, Indiko itxaso horretan, zer gertatzen dena gainea da, eta hori garbi azaldu behar dugu, hor harrapatzen den arrain hori, atun hori, arrain migratoxua dela, bide asko egiten du urtian arrain horrek, eta honek, itxasontzi mota honek, arrain hori harrapatzen dute, eta arrain hori ez diogu lagatzen bere bide hori jorratzen, eta Somaliako kostara adibidez, kasu honetan, hurbiltzen. Orduan, Somaliako arrantzale asko, eta asko, eta asko, geratu dira arrain hori harrapatu ezinik, bidea moztu dizulako arrain hori. Eta horren adibide garbi badakau Euskal Herriko kosta honetan, orain dela urte batzuk, bolantakin ibilzirenian, hemen arrantzale batzuk beste estatu batzuekin, hor nolako sarraskiak eta zelako iskanbilak atea gendun, gure eskubideak, gure arrantza modu hau defenditu nahi izatea,
Zer bestela, hori, gure kostaldea esan arrainik etorriko, eta lortu genuen, borroka gor baten ondoren, bolantak eta pelagika kentzea bide hortatik gure arrain etortzeko. Eta zuek eskatzen duzuena da, besteak beste, gure kostaldetik 12 itsas mila arteko eremu horretan, babestutako itsas eremua jartzea, eta hor, erreserbaguneak jartzea. Bai, azkenengo urtetan izugarrizko sarraskin du gure uretan, eta horren ondorena da, kanpoa goazela arrantzara, eta derrigorrezkoa dugu gure kaladeroak, gure urak eta gure espeziek zaintzea. Zer ikusten dugu gure kaladeroetan arrain asko galdu dela, azkenengo urte batzutan daramaguz bai antxuekin, bai besuekin eta bai papardoekin, eta arrain mota asko galdu dugu, eta orduan derrigorrezkoa da babestea gure gune hau, eta hor babesteko ere alternatibak ematen nahi gehon dara maimilatik, nola arrantza artesanala, arrantza jasangarria egin behar dugula. Horretako, ba, hor gune horretan dozen sare, arte eta barku depredatzaile asko, ba, urrundu egin behar dugula edo kendu egin behar dugula, etorkizuna jorratu nahi balen dugu arrantza mundu honetan. Leo Belaustegi, benetan, eskerrik asko. Zuei. Agur bero bat. Alakrana, bizi izan duzun esperientzia, Euskal Telebistan ikusteko aukera izan dugu eta izango dugu. Ibon Gaztainazpi, benetan, oso estimatua, bisita. Zuei, kopia pena. Oso irudi politak eta testimonio, ungi gara, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuei.